bakotzien, eraso manduek jasaten duz privilegizuek galduteko ikariedako hienan partetik. Azaruen 25 esan zandun moduen, espazaran konponbidie arazu ezara, eta zoritzarrez, arazu esaten jarraitzuten zuie. Aurritzik dinogu gaur, hausardiz ebidela feminismo egaz bateitzeko, komodo gauzen lekotik urteteko eta resistentzi guniek sortuteko. Feminismoe ezkerrekin kontrako bortxakerizea galtzuteko. Indarkerin asko sortuten gauzen eta gu indarkerin bako ezizezatzen. Marzoen sortuzen ezituz asko munduko konflikto askotan pelikan gauzen lagunen. Amerik gure elkartasunen, Palestina, Sahara, Kurdistan, bezarkada mazo bat Euskal Herria. Belar artean, baka badean biluzik dantzan, oinak guztirik, duraren